Vale, bueno, arrasalde honetan hori. Ondik horri azaroko bilkuranetara. Horro berezia da, azaroko bita bosta. Badaukagu adierazpen bat irakurtzeko horko pleno honetan. Eta horretik, konzentrazioa da bine gutxan porta plaza, arrasaleko zietan. Eta, bueno, zazpietan, oiko bilkura hori hasieran dugu etxegu. Lehenengo puntua da, horreko batzarreko harta onartzea. Aquí se ve el recurso de Santeco. Vale, ahora pasatzen gara, horrengo puntura. Horreko plenoan erantzun gabe ziren galderak izango ziren. Vale, vale. Galderak ziren, batetik Francisco Campo, Patxo. Lau intervenzio zituen. Lehenengo intervenzio, lehenengo batera, eskatzen zabe lebarioko industria gunea txukun mantentzeko eta beharrezko diren segurtasun neurriak hartzeko. Bueno, lehenan bertan erantzun zen lebarioko industria gunea txukuntzeko eta segurtasun neurriziko lanketa momentu hartan abiatuta zegoela, eratzen zela gauzak egiteko, abiatuta zegoela. Orduz geroztik, gune bateko sasiak kendu dira, traikoko langileak garbidearen argitu izan dira, eta Zeprenor enpresa kontratatu da errepideko bide marrosteko, lehenko aztean egiteko hasien eguraldia dara eta ez dira lehenko aztean, eta horrengo aztean ere ezingo dira egin, eguraldia laguntzen duenean, margotuko dira gehien marka behar den enpresa. Bigarren aipamenean, zaten zuen enpresa batek abainin kokatzeko eskaera egin zabela, eta hainbat egigarro ondoren Bizkaiko Foru Aldundiak oraindik zegoela erantzuna emon, eta eskatzen zaben, udalak nolabait presioa egiteko enpresa horrek lan askotuko dagoelako gure herrian. Hilabete honetan Aldundiko ingurumen sailaren aldeko irizpena heldu da. Abaineko udalak bere lanketa egin du, eta azken hauetan horren lizentzia sinatuta dago, eta ez da egiko atxo edo gor komunikatu dieten, baina notifikatzea beste ditu falta, eta horren hartzen jarrita. Hirugarrenik aipatzen zan, ez bizitza gaia dalatan, udalak egin dako iziztan, herritarrek adierazten ez dutela izan nagusien hori zela, eta eskatzen zaben batzordean horren lanketa egitea. Justo plenoaren horrengo gunean haukin genuen bilera egitza zailarekin, horriko egintza batzordean azaldu ziren bilera horretako edukiak. Azken binean, mutaratzen eserrela eta zerri lukartzetan alokairu publikoko etxeiztak egin izateko itxarmenaren zehaztasuna lantzen aritu ginen. Eta gero etxeiztea plana garatzeko, kontratazio bat kudaketa egiten ari da, eta enpresari etorriko dagoeneko udaletxera batzordean aurkeztera, eta helburuak eta metodologia bai genuen artean adosteko. Eta gero laugarren galdera izan zen, nahiak edaleko etxan. Ikuspegiko aurrekontuen prozesua zertan zen. Nahi gaten zuzanen klima bertan, harremetan zegoela enpresatik eta aurre ikusitako egutegia ezin izan dela bete. Azken finean teknikaria bajan egon da, baina ere azan horrekin politikariok izan genuen formakuntza horretan lagunduko enpresatik eta saio hori izan den emankorra izan zela eta geratu ginen apur bat gogoekin gehiago garatzeko eta zehazteko eta orduan abenduan egin dugu beste saio gehiagarri bat. Egutegia zelakoa ez da beste, baina ari gara lanean helburu horrekin, ez? Nik gara izan egin zehazan bi galdera. Batetik argitasunak eskatu zaizan, aberitegira
doan Gerediagako bideari buruz, eta gara doazen kamioi jakituen dizunen menia. Eta, apelan adierazi izan zelan urriaren 28an, abaineko udalaren ordezkaritza batek izan bezala bilera bat Berrizko udalaren ardura honekin, bilera hori gauzatu zen, eta hori artiztu ziguten aurre proiektu bat. Operes nobez, Rafa zen hori zuk ez dakit 100.000 euro buru edo 100.000 euroko... Hori subigarria izan, hori subigarria izan da gero pentsa horien beste batera egin aldala subizi zabaldu, lagu duten lanaro egin diko. Hori da. Hortan, ondalaro 1.000 euroko azkenengo bertxillo bat aurkeztu zuen. Ez euskaren finantzazioa topetan egizela, gastu horri aurre egiteko, eta finantzazio horri topetan egin topatu gala, proiektua bera ez deituko egiela, idazketa, ondoren proiektuen exekuzio bera. 2026 urte duko erarako, esan ere, espero egiela, aurrako zuen garratzizu demotia, eta, hain guadetik jarretik hain guadegu, hori da nintzeko. Eta gero, galdetzen dut taldeari, portzen, etxe bizitzen arloan, zerako lanketa egitea horrek izan, eta hori erantzuna batxo hori mandakoaren izango zuen kasu. Pasatzen gara hirugarren puntura, Azorako 25eko adierazpena emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela. Gaur azaroako 25 dekogu eta batzordean hau bat onartutako adierazpena irakurriko. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du, eta biktimagileen zigorgabetasun sentsazioa areagotzen du. Izan ere, saberik ez izateagaitik eta komunitatean sustraituta ez egoteagaitik, egoera horiek areagotu egiten dira isolatuago egon daitezkeen emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak landa ingurune sakaban ateretan daudenak, desgaitasuna duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu, eta babes lotura garatzea eta narratiba komunak sortzea ahalbidetzen du. Horregaitik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake, eta berdintasunean oinarritutako harreman ingurunea sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenek tokirik izan dago. Auzokide lagun eta kuadrilen arteko harreman estuak goizo hartaraz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasaten ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake, baita enpatia adierazi eta gertuko diren laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake, eta egoera horietan bere erritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazioa babes dezake. Horretarako, eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake, eta publikoki biktimarekiko eta haren ingurukoekiko elkartasuna eta gaitzazpena adierazi. Udalok erantzukizun zuzena du, komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrilak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren, eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna du. Horregaitik, Abadinoko udalak honako jarduera hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Jarduketa posiblea, hurbiltasun sare lokalak indartzea, topaguneak, komunitate jarduerak eta tokiko elkarteen bizitasuna zaindu pertsona guztiak eta bereziki emakume eta neskarik zaurgarrienak konektatzeko. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programa garatzea,
tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko bereziki emakume eta neskengan arreta jarri. Hezkuntza, osasun, kultura eta aisialdi inguruneetan laguntza sareak sustatzea. Zerbitzu publikoak taldeekin, elkarteekin eta berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko ekimenekin konektatzeko. Sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpaina garatzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista itzaltzeko edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Indarkeria matxistako kasuen aurrean herritarren mobilizazioa sustatzea, indarkeria gaitzesteko eta biktimekiko elkartasuna adierazteko. Kanpaina eta kuadrilekin aliantzak garatzea sexuen arteko harreman osasungarria eta bidezko kodeak sortzeko. Dibertsitate osoan kode matxistak eta misoginoak hausteko. Tokiko emakumeen mugimenduei eta mugimendu feministari laguntzea eta haiekin koordinatzea, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak haien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Eskerrik asko dela. Laugarren puntura pasako gara, laugarren puntuan kreditu aldaketa bat dakargu plenora eskatzeko, 17. kreditu aldaketa eta batzorde burua Gonzalo Casaluko da. Zunean, 17. kreditu aldaketa da. Guztire onde euroko aldaketa planteatzen eta planteatzea. Batzordean alderdiok aldeko bozka eman genuen, eta onde €94.000 honek dira alde batetik ikerketak eta proiektutara 14.000 gehiago egitea, egitura eta urbanizazioetan, leku publikoetan €58.000, udaltzen duen kotxeetan €50.000 eta mantentze zerbiako inbertsioetan €62.000. Guztia, onde eta onde. Nahi Patxo, Sí, bueno, referente a esta modificación del crédito del presupuesto del 2025, bueno, ya lo hablamos en comisión, votamos a favor de ello. Lo que sí pediría en el tema de las inversiones de mantenimiento, me imagino que estará planificado, entonces ya lo pediré en la comisión pertinente para que nos informen sobre ese aumento en la comisión en este caso de urbanismo o de movilidad, en que consiste los 63.000 euros. Sabemos que para poder hacer esto ha habido previamente un informe técnico, entonces simplemente saber exactamente en qué se va a invertir ese dinero. Gracias. Arratsaldeon, gaur kreditu aldaketa dugu, 17 eta 18. Bi kreditu aldaketa alde gauz. Baina bai komentario bat esatu gure dut, hemeroteka dira. 2022ko azaroan, 18 kreditu aldaketa egin zen, eta orduan komentetan zein ekintza eta esginen lana ondo egiten beste kreditu aldaketa egin behar genurako, ezta. Eta gauz da eguna, azaroan gauz, eta zuelkateko da, eta 18 kreditu aldaketa egin komentario bezala eta pentsarazteko ezta. Gu kreditu aldaketa bien alde gauz, eta patxo bezala ondo ikusten dugu, ezta? Hemen, €52.000 kreditu aldaketa bat egingo dugu konturtze zaien inbertioetarako, baina printzipioz ez dakigu, guk bentzat ez dugu informazioek ze plangintza edo ze mantentze lanak egingo ari izan, ezta? Eta komunetan zehaztu ezkero, asko zuen guztien. azken bien blogo teknikotik etorritako gasto txiki askoren gehiagita bat, farolian aldaketa bat, farolien gara bat ikintzea, farolian erizgarriago egitea, diare oso txikia, eta zentosun noden, ondo dago bai azalpen hori mote, eta motoriko da teknikariak azalpen hori mote. Bale, euskatuko dugu.
Bale, orduan laugarren puntuan, lehenengo, bozkatu dago, 17. kreditu aldaketa. Aldeko bozka. Vale. Pasatzen da orduan, bosgarren puntura, kasuetan, 18. kreditu aldaketa. Bai, kreditu aldaketa daude, hau bat oso mazkiak hau dugu elkarrezen hartzien, eta prinsipioz, €80 da, eta kreditu aldaketa hau lehenengo kapitulu edo, profesionalen kapitulu edako. Vale. Algo ¿Cuál es su riqueza? Sí, bueno, lo del capítulo 1 me imagino que será por las 2 nuevas clases que hemos sacado, ¿no? Era por eso. Vale. Vale. Bueno, pues... Bueno, el BAI es la hora bancária, o sea, no solo señores pagan eso, pero al final, durante el año, pues hay una serie de bajas, no se suplen esas bajas, pues hace falta poder poner ese dinero para hacer frente a esos gastos. Perfecto, pero están metidos dentro de las 2 clases, ¿no? Eso lo hicimos en el pleno anterior, cuando formamos, o sea, creamos las plazas. Votaré a favor y no me problema de preguntar ya. Bueno, a ver, bakak eta kubrituta badauz, orain beharra. Guk bai faltan botatzen dugu bakak kubridu horretik, tamén jakin beharko da zenbat diru dagoen nahiko kapituluak. Kreditu aldaketa horregatik bakak kubritzeko bakarrik egitea, baina askotxo iruditzen jaku. Azkenin, progresio bat egin behar da, bakak kubridu behar diezenak kubridu beharko diez, eta postu batzuetarako bai, beste batzuetan ez, eta hor azkenean diru publikoa zentzuz jokatzea eskatzen dugu beste dutez. Hemen, urte hasieratik, lehenengo kapituluan dagoen partida da bat, urte guztion zehar, egon dira egoera berri batzuk. Adibidez, kontratatu izan da, bueno, adibidez, ongizateko eta Gazteriako teknikaria dena, programa baten bidez, horrek hasieran dauka kostu bidari bat. Bebai, estabilizazio prozesuaren ondorioz sortu behar izan direla plaza berria, eta plaza berri horren soldatak ordaintzeko diru bat behar izan da, eta horrek eko bat zaio, egondako baja kopuru eta usuaria kostu konkretu batzutan bazinbesteko dela baja hori kurritzaz. Gauza guzti hori kontuten hartuta, hasierako urteko aurrekontutik, lehenengo kapitulutik, desbeiraketa horiek egon dira, eta horrek ekartzen du gehikuntza ipinizan izatea. Bueno, ya nosotros solamente un comentario casi a nivel particular, pero vamos, el capítulo 1 es entre comillas un poco el cáncer de los presupuestos de todas las administraciones locales. Yo diría que más que locales, digamos las supremas por encima de nosotros, Diputación, Gobierno, etc. ¿Por qué? Porque nunca el incremento del capítulo 1 nunca va ligado a compromisos de los propios trabajadores. Es decir, no se puede tener cada día más asentismo, no se puede tener cada día digamos, menos productividad y cada día los salarios más altos. Eso en una empresa privada no existe, no puede ser. Y aquí cada vez en la administración pública ocurre más a menudo. Entonces, esto no es casualidad, esto es casualidad porque es que desde la administración tenemos que ofertar los servicios y no podemos dejar de limpiar las calles ni podemos dejar un centro cultural cerrado por aquello de que alguien esté de baja, ¿no? Pero todo eso tiene que ir ligado a unos compromisos de los trabajadores para que el capítulo 1 no sea un cáncer, insisto, en los presupuestos del ayuntamiento o de la DIPU o de quien coño son, ¿no? Entonces, de alguna forma, el que nunca
en una negociación, hoy he leído en el periódico, no me acuerdo qué periódico era, igual era no sé, el Correo, de ellos, que estaban negociando los presupuestos en las administraciones locales y para mí las subidas que estaba viendo para el 2028 no eran malas, no eran incorrectas, siempre y cuando vayan ligadas a una serie de compromisos por parte de los sindicatos y por parte de los trabajadores. Pero nunca van ligadas a ningún compromiso por parte de los sindicatos. Entonces el capítulo 1 para mí sigue siendo uno de los mayores cánceres en las administraciones. ¿Por qué? Porque se va a llegar un momento de no va a haber recursos para inversiones. Y cuando hablo de recursos para inversiones, desde el momento que el gobierno vasco y quien tiene la potestad nos cede los gastos, pero nos cede las competencias, pero no pone los recursos, pues las administraciones locales nos vamos a ver ahogadas. Y bueno, y poco más. No quiero seguir con esto porque daría para mucho. Vamos a luego. Vale, ¿verdad? Pues vamos a buscar el punto, ¿vale? Dale con Oscar. Vale. Pasatzen gara barruan zigaren kultura. Diru laguntzen plan estrategikoa 2026-2028 artean, urte horietarako. Horrela hemen ere bai, ogasuneko batzen dugu, guztiok emango dutenak. Bai, dakizu moduan, diru laguntzen plangintza estrategiko berritu dugu, horreko plangintza estrategikoa 2026-2028 izan da, eta planteatzen da beste irutzetarako plangintza estrategikoa egundutzea. 2026-2028 da izango zen. Oinarri bezala, berritzerako orduan hartu dugu horreko plangintza estrategikoa. Eta azken museikoen egon da, batzordi esku, berau lantzeko. Jasori egin karpen eta montatzen ziren aldaketak eta pleno gaur euskatzeko ditugun txostenean egin txertatuko gabe. Gero kontuan hartu behar da, 3 urteko plangintza hau ez da plangintza estatiko bat, plangintza bizi bat da. Eta egongo dien aldaketa guztiak eta hori urterako dituzkenean danak kontatzen nolait ere gehitzen eta jasotzen eta egun ditzen. Eta gero bakarrik azpimarratzeko plangintza hau gero horre eruteko, horrekuntutan horretzatuta eta horrekuntuk erretzen dugu zen horre ahalbiratzeko plangintza dira aurra eruti. Zehaztute duzen diru laguntzeko horretan kapituluen eta azpimarratzeko bakarrik azkenik plangintza bidez diru laguntztan bideratuko dan dirue 750 milioi dira. Eta hortik, hauneko 90 da herri eragilei eta kartien bitartez bideratuko dana eta handiko dana. Gusto zurrikoa da importantia, ze azken baten hori dako bat egintzaren eskabat gintza, eta kasu entabe bai, komentatzi hori karte eta herri eragilei inguruan, eta mazortzi bat kartea ez dira direla. Eta da, kontziko garrantzitzu horre bai, eta kontziko egitzen esan hori komentatzie importantzia. Eta gero, bakarrik azpimarratzie, plangintza estrategiko hau, ogasun batzorde diktamira berdenean alderdi guztian adostasunaz diktamira zuen. Como comentamos algo, se ha trabajado en la comisión, se ha trabajado varias veces desde el tema del plan general de subvenciones. Sabemos que tenemos que renovar y como bien indica él, sabemos que es un documento que no queda estático. Una sabienda de que empezamos a trabajar y comenzamos a rodar por algo que nosotros, el Partido Socialista, ha reivindicado aquí, que es la perspectiva de género. Entonces, lógicamente, poco a poco iremos también modificando dentro de ese plan de subvenciones, según nos vaya diciendo la empresa. Ya sabemos que es un proceso largo, pero ya se han dado los primeros pasos y eso es lo importante para que, por lo tanto, el Partido Socialista votará a favor. Mikel, zuetzando? Vale, gure alde da. Horregoan bozkatuko dugu. Aldeko bozka?
Pasatzen gara 7. puntura, 2008ko aurrekontuak. Kasu honetan ere osasun batzordean landuen gaia bereziki, eta hemen egitzaldura batzordua, eta berak egongo dauz azalpena. Bueno, txostena, diskuetan dago, bialdu alako. Prinsipioz, ogasun batzordean onartu da, aurrekontu proposamen honek, 14 milioi euro pasako kantia zaukatzen, gastuetan, eta gaurko plenoan rekomendatu da, hemen ditugu. Bakarrik azpimarratu, proposamen hau datorrela gabezuta udal gobernu osatzen dugu bi alderdiek eta alderdi sozialistaren. Horreko 2 urtetan erabili da metodologia berdina erabili da aurrekontuak erantzeko, hau da, ez da ogasun diskuten amarik egon, azkenean zuek bertxino ditugula azkenera hiru arte, eta lehoi horrezketik azute batzok egin diskuten izira batzok horretzak erantzeko eta egiteko behar diren aportazioa. Eta lehen esan da moduen, azpimarratu behar da bai, 2008 eta egin zartzen kompromisoak bai, genero izkideak esateko sartzie aurrekontuetan eta zortzuri abian ditugulan eta zortzuri ez bakarrik egintzen duen, ez ikarriko egintzen duen hartuko dugu. Orduan espero dugu, aurrekontu burutu da pikie, eta ere zabareka sakonako suposituko. Aurrekontu ere sartute azpimarratzearen alde batetik zerga zuzenak, zeharkako zergak, tasak eta bestelako sarrerak aurrekontuen ehuneko 7 suposatzen dugu. Zergen kasuen ehuneko 50 eta tasak eta zerbitzuen kasuen ehuneko 17. Gero, udalkutxak aurten jasoko dugun, aurtenpera begira, jasoko dugun diruaren portzentegia ehuneko 52. Bizek batzen badozez, aurrekontuan ehuneko 89 portizioak. Askotan, kriston totxoa da, kriston komplikau moten da, baina zarrerak eta niko konzentratu. Gaztuei reparatuz, langile bat, zerbitzuak eta gastu arruntek, lehenengo bi kapituluek aurrekontuen ehuneko 80 suposatzen da, gastu arruntek. Hori ben niko konzentratu da. Eta gero, laugarren kapituluen, transferentzia arruntek eta diru laguntzek ehuneko 14 osatzen da. Eta gero, totalen ehuneko 14 hortatik, horren ehuneko 56 da, bideratzen dena diru laguntze eta planitza zertzatzeko minartu dugu. Inbertsinoi begire, esan, aurten planteatzen den proposamenean, azkenen urteetan, aurten dugun aukera baina, aukera gehiago dugula diruek inbertsinoi gehiago. Guztire, batzen bat ditugu, inbertsinoi reala, bera baita ere, aurrekontu partzartzaileetan, guztire, 750 euro dira. Hau da, onda 40.000 euro aurrekontu partzartzailea geratzen dena, eta inbertsinoi realetara 600.000 euro. Eta horretarako lehentasunezko 4 inbertsio planteatzen dira, alde batetik atzarte sarreran dauen bidean bidea jositik dagoen akademiko eskuratzea. Hori atzeko lehentasunea, baina horretu dira horretu dira izan gendula bidean sarreran atzatxetik dagoen obra hori. Bestetik, Igasolako Sotarrai urordinoa zarea entrenatzearena. Hirugarrenik Urkulako urkaptazioa publifikatzea eta gero kirolguneak egokitzea. Eta gero, dakizu moduen, azken urteetan moduen, martxoa apirilean egiten dugunean 25ko zierre guztizen, jakiten dugunean zierre emanente dukagun, erabakiko da, emanetek izan erabakiko dutun inbertsioetara. Eta hori ikusi beharko da, inbertsioetara zela begiratu beharko da, aurre ikusi ere, 2006 zier funtzionamenduen, azkenin, reglamentetik ere, zergatik dago kreditu aldaketak eta gana inbertsioetako zidua aldaketak. Eta gero, prinsipioz, aurrekontuak ez dira berez iburu bat bere horretan, eta tresna bat dira, eta urtean
horreko plangintza modu tresna bizik. Joan bakoa, etxinez, marko bat nahiko zehatzen barazten gero gestionan. Bai, paso por favor. Bueno, como acaba de comentar un saludo, bueno, hemos trabajado varios borradores en los cuales, y viendo un poco el resumen de ingresos y gastos, lo acaba de comentar él, en el tema de ingresos de transferencias corrientes se ha incrementado prácticamente un 13%. En el tema de gastos están lo que acaba de comentar, los presupuestos participativos, inversiones reales, que equivalen prácticamente a un 140%. Entonces eso es dentro de lo que cabe dentro de nuestro ayuntamiento, es un buen síntoma de buena gestión. Entonces, por lo tanto, nosotros desde el Partido Socialista vamos a apoyar estos presupuestos y vamos a apoyar por 3 puntos estratégicos que nosotros venimos hablando año tras año. Uno es los presupuestos con perspectiva de género. Ya hemos empezado y para eso nosotros es muy de valorar que se haya arrancado con ello. Como bien comentaba Miquel al principio, ya hemos comenzado con el primer curso, que fue bastante, para nosotros fue sorprendente, o sea, que nos gustó, o sea, la verdad que es así. Y yo creo que en esa línea tenemos que seguir trabajando. 2. Otro tema prioritario, y lo hemos hablado muchas veces en comisiones, el tema de los saneamientos. Estamos en pleno siglo XXI y nosotros como ayuntamiento tenemos que intentar darle prioridad a eso. Como bien se ha comentado en la comisión de urbanismo, creo que esta semana os vais a sentar, en este caso con el consorcio de aguas, para comenzar a buscar las prioridades dentro del saneamiento que hace falta, tanto el legario, la célula, Astola, eso. Entonces, vemos también positivo ello porque tenemos que seguir trabajando en ese camino. Luego otro tema, el tema de los seguros, que lo vengo reivindicando año tras año, el tema de la licitación de los seguros. Ya hablé con Miquel, me envió por correo electrónico que se estaba trabajando en ello. Ahora se está haciendo la valoración de todos los edificios que tenemos que asegurar para poder que sabemos los recursos que tenemos. Por eso dentro de este presupuesto también está metido para planes una cierta cantidad de dinero y se aprovechará para ello. O sea, ya es un compromiso, entonces por lo tanto ese es el tercer punto. Y el cuarto punto que sí me queda un poquito ahí es con el tema del mantenimiento de luminarias en el municipio. Estamos hablando de 148.000 euros, entonces eso cuanto antes tendríamos que ir sacando la licitación. También me dijo Miquel que empezar a trabajar. Entonces, por todo ello, nosotros, el Partido Socialista, va a votar a favor de estos presupuestos y lo único sí quiero hacer hincapié en una cosa. Cuando empezamos a trabajar los presupuestos desde el área de Hacienda, se comentó a cada una de las comisiones que por favor comenzaran a pasar, porque claro, no es solo coger el dinero, decir gastos e ingresos, no. Como tenemos, como bien dice Gonzalo, 58 asociaciones en las cuales tenemos que trabajar, cada una le pide distintas cosas, entonces es un poco complicado tanto para la oficina técnica como para nosotros como políticos comenzar a armar el puzzle, porque hay que armarlo, o sea, y para llegar a este día. Queremos siempre llegar al mes de noviembre y aprobar los presupuestos. Entonces, por lo tanto, sí pediría en cada comisión que comenzásemos a trabajar a partir del mes de junio, independientemente de todo ello. Luego el tema de partidas, pues si hay ciertas cosas que tenemos subidas de partidas en las cuales sí me gustaría ser más concretos en ciertas partidas. ¿Por qué? Porque hay partidas que igual se suben un 250%. Entonces, claro, se trae a la comisión y entonces a veces no recibimos la información concreta, entonces eso sí lo pido para el siguiente presupuesto. Pero bueno, no me extiendo más, nosotros votaremos a favor de ello y estamos de acuerdo con el presupuesto del 2026. Gracias. 2026ko aurrekontua. Bueno, 2026ko 10.193.000ko aurrekontua, ikusten dela. Igaz baino, 996.000 euro eixoko aurrekontua.
Eta hori da, gehiende udalkuntzaren ekarpena gaitik, ezta? Udalkuntzaren ekarpena izango da, 900.000 euro eskaz, ibazen dugu. Gorakada, entzipatena, horretxeak da. Eneko 20,8ko gehikuntza gehiago duko da, 900.000 euro eskaz. Justo aurrekontu globalak, totalak egiten dagoena gorantza, ezta? Gure ustez aurreikoizpen falta bat egon da. Ogasun batzordean lau bertsine guztiak egon izan, bertsine, eta beti dokumentazio dena aurreko gunean, normalien biltzen izan. Azkeneko orduen, hainbat aldaketakin, ogasun batzordean, hainbat eztabaida askorik iguelez, baina beti azkeneko orduen. Eta orduen, nik hori aztertzeko denbora gehiago ditu. Ikusi dugu, onartuko den aurrekontu honetan, adibidez, konturatu gara, musikako dirulaguntzen inguruan 8.000 eurotik 0 bajatu dela. Ikusten dugu Kobarraizeko 40.000 eurotik 20.000 eurora bajatzen dela. Gero enteratu gara aurreko urtean ez da bengo ekitaldirik. Barikuan, hau da, pasan eguenien, onartu izan diktamenien, ogasun diktamenien, eta barikuen urroko unien dirulaguntza bat igotzea nahi izan elkarte bateri. Gure ustez, aurreikoizpen falta eta prebizinio falta gonda, ez da? Gure gobernu partetik. Esan da hor batzordetan eta lan egin gara, azkenean hainbat aldaketa ikusi dugu, eta beti azkenen orduen. Guk proposameneko egin dugu, EAJ taldetik, bertsinioen atalean batez. Egin dugu, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 ekarpen proposamen. Matienako aparkalikulako vertikala egiteko proiektua, esan beste diru izango, baina, horrela behire egin alda, baina, momentuz, hemen aurrekontutan ez da ezer sartu. Astorako futbol zelai zaharreko luzorua aldatzea, eta beste gunean Rafak komentatu kirol batzordean, aurrekontu batzuk eta eskatu direla, eta guela aurrerantzean egin aldala. Nik aurreikusitako aurrekontua baino bastante gehiago da, hor dauz, eta aurrera bidea da. Gure beste ekarpen bat, komun publiko bat ipintzea zelaietan. Matizenien eta muntzatzen badekogu, Elixaleku plaza, garristatu egin zan dien, urbanizatu zan dien, ipin izan leku bat, zehazki komun publikoak ipintzeko, baina hori ez da ezakipini, ezakigu etorkizunean ipiniko da edo ez, baina momentuz, aurrekontuetan ez dago gure proposamen hau. Argiterian hobekuntzak, horrez pasatu beste partida bat, eta mutxaratzen urtsakotak ipintzaren bai, beste 1.000 euro. Parte hartzen prozesuan aurrekoan beran ikusi ginen, zelan herritarrek proposamen amita dela, eta guk sartu dugu eta proposatu dugu, baina aurrekontuetan sartute. Eta gero, 2019an proiektu bat egin zen, Navarro, gainera alkate gonzala, Traina Matienako merkatu plazan aterpe bat ipintzaren. Proiektu hori hor dago, diru kantidat nahikotxeko dauz, orduen 2019an 690.000 euroko aurrekontu dutia behi, orain gehiago ukiko da, baina ez dugu ginen aiketu behin, aurrekontuetan berez dago, adibidez proiektu hori aktualizatzeko presioak edo berri ikusteko edo hobetzeko edo ez da bezen, eta azken finean, proposatutako proposamenak ez die kontuten hartu udal gobernutik. Gero beti ere, antzetik, onbizarte alorrean, badeko guz gauza batzuk eskatu dugu zenak. Inbertsinioetatik aparte. Hau da,
pertsona pentsiodunak eta lan barik deusenen dago, diru laguntzak ipintzearena. Hori bai, ondara hilabete batzuk, hemen zarak zinegotziak batzordean proposamen hori egiaben, eta ez teko erantzunik, eta aurrekontuetan be, ez dugu ikusi. Eta baite, batez gero bit izan duzu. Ongizatea alorreari dagozkinez. Bebai gure guz, komentagizio batzuk egin, onartuko diren inbertsio errealen inguruan. Eta bata da, Urkiolan dagoen urman antiala, eta hor dagoen obra bat, erostera. Kaptazioen agua eskizkarra da, kontzeptuen ekintzen dagoena, 75.000 euro batik. Punto honetan, nik oroitzapena dekodana da, 2023ko martxoan, gutxo gara, Abrainoko udaleko langile batekin, euko nintzen, material lau ikustera, zer, Urkiolan, beti egon da asoa, ur potablearekin, ezta? Gure gitzi dagoela, hainbat arazo. Eta horre, nigo nintzen begire, eta hor, proposatzen zan, orduan, proposatzen zan, irtenbidea zan, ur sobrantearekin, eta inbertsio txiki batekin nahikoa izango zala, Urkiolako baserriak, kasu honetan, konpontzeko, ezta? Ur potableari, asuntori, konpontzeko. Eta orain, halako batean, 15 egunean, batzorde batean, guk eskatu behar izan dugu teknikari bat edo udalangile bat etortea, azaltzea, ea zer arazo dagoen, eta guk falta botatzen dugu aukerarik onena, herrizendako, eta merkiena, ez aztertzea hobeto inbertsio hau ipini aurretik. Guk uste dugu, berlaun bakarra da, tasazio bat. Horrek zenbat balio dago eta tasazio bat. Ez dugu, nik behintzat, ez dut ikusi beste inongo txostenik, zer behar izan dauen, gero hori erosten ganean zer egingo da. Nik uste dut, hobeto aztertu beharko zala, eta ez hemen azkeneko 15 egunean, inbertsio hau sartzerako duen. Eta guk eskatzen duguna da, herrizendako, aukerarik onena eta merkiena, aztertzie kasu horretan. Eta agian, 75.000 euro baino, igual merkia izan egiten dikien. Gero, Irasolako urraren inguruan ez teko ezer esateko, batzuk batzuk urrarik, eta 2022ko proiektu bat dago, eta hori aurrera egitea normala. Gero, acondicionamiento local de deportes, 56.000 euro, eta sokabona txarte, bide hori oso txarto dago, aldundiko permisoa ni begira beti egon gara, eta momentuz moten dago etorri dara, eta sartuko da, eta ez teko horren minutuan ezartuko. Eta, azkenean ez di ezartu. Ez di ezartu gure proposamenik, ez da inongo hurbilketarik egon. Hemen proposatu dien inbertsioen inguruan, duda hori, uraren asuntoan. Baina uste dugu kontutan eukin dira. Ia €1.000.000 baino aurrekontua handia badala igezkoarekin konparatuz. Bakarrik inbertsio errealetan igaz baino 354.000 euro gehiago dago sartute. Horrek esatik gure, lehenuntzako esan da emoten, lehen eta bigarren kapituluak hartzen dabila aurrekontuaren gasturik handiena. Eta bietan, bai batean eta kapitulo batean eta bigarrenean, 100%tik baino, gorako igaz baino, 100% baino gehiago gastu da. Orduan, hori, gure ustez, kontrolatu beharko da, azkenean,
inbertsioetarako diru gehien edukitzeko. Zer inbertsioak eta oso garrantzitsu bada. Kontutan edukine, udalkutxaren ekarpena oso handia dela. Eta udalkutxaren ekarpen hau, urteratetik bestera, urtean igorako duen, datorren urterako bajatu ginen da. Eta orduan, arrazi guekin izan dugu, aurrekontuak barratzerako duen. Bueno, egin doan azalpen guztiaren gatik, batez bero, gure proposamenak ez dizelako kontutan hartu, gure bozka ezezko izango da. Dos comentarios cortitos. Yo no voy a entrar a valorar las propuestas nuestras ni a contestarnos a lo que está en Micro. ¿Vale? ¿Por ahí veis? Vale, venga. No, decía que no se iba a contestar a lo que ha propuesto, simplemente iba a matizar y a puntualizar un par de cosillas de esto y el resto, si quieren que luego Gonzalo contestarte, ya te vamos a contestar. Hay cosillas que puedo estar de acuerdo con vosotros, nosotros podemos estar de acuerdo con vosotros, pero es cierto que no se pueden hacer todas las cosas a la vez. Entonces, de alguna forma, como ha dicho Gonzalo antes, pues se marcan prioridades y lo que puede ser prioritario para nosotros no puede ser prioritario y al revés. Entonces, de alguna forma cuando se marcan las inversiones, el equipo de gobierno pues marca sus prioridades, no renunciando a algunas propuestas que la oposición puede hacer, pero es evidente que quizás no se puedan llevar a cabo en estos momentos. Pero sí se pueden contemplar para llevarlas a cabo más adelante. Has hecho un comentario a mi época, cuando la adquisición de la zona del mercado de Matías, Evidentemente se hizo un estudio para un proyecto para, digamos, transformar toda esa zona y bueno, lo hemos retomado. Lo que pasa es que hay 3 zonas susceptibles de cambiarse. Bueno, todo lo que tiene adoquines es tercermundista hoy en día, porque los adoquines sabemos que están ubicados encima de arena, la arena se mueve, el adoquín se hunde y charco que te crió, toda la zona detrás de la farmacia, hasta la antigua cafetería de Lorea, la plaza de la fuente que está detrás de Lorea, toda la zona del mercadillo, todo es susceptible de cambiarse hoy, mañana o pasado. Entonces, bueno, se hizo un proyecto en su día, un proyecto que se desechó en aquel momento, porque se consideraron que había otras prioridades, que era del orden de 600 y pico mil euros en mi época, casi tenía pelo yo, es decir, en mi época. Entonces, hoy en día eso saldría, pues, imagínate, igual 200.000 euros más. Entonces, lo que, bajo nuestro punto de vista, todos esos 3 puntos que he dicho, de la zona detrás de la farmacia, la fuente detrás de Lorea y lo que es el mercadillo, lo hemos estado valorando y analizando hace 15 días con Héctor para ver si con el remanente, la liquidación del presupuesto 2025, allá por marzo o abril, como todos los años, vemos que ese proyecto se puede llevar a ejecutar. No el proyecto de detrás de la Casa del Pueblo, porque eso nos subraría todo el presupuesto. Pero sí, sobre todo porque consideramos que lo que prioritario es adecentar es la entrada a los portales, donde la gente anda más a menudo. Es decir, todos los portales están en la zona detrás de la farmacia hasta el día. Y esa es una zona para nosotros prioritaria, antes que la zona del mercadillo, sobre todo por presupuesto y porque de alguna forma el vecino no transita tanto por la zona del mercadillo ni transita tanto por la zona de la plaza donde está la fuente. Donde transita es el ir y venir a su casa. El ir y venir a su casa, para nosotros hemos considerado que es un proyecto prioritario una vez que salga la liquidación allá por marzo. Entonces, eso sí lo estamos contemplando. El baño de Celayeta, pues podría ser igual que ha sido en Muchad y podría ser en Matiena. Evidentemente, lo que pasa es que Celayeta
ofrece al ciudadano otras alternativas que se pueden considerar o no, pero no es una cosa que tampoco esté descartada. El resto de las cosas yo creo que te la van a contestar Miquel o Gonzalo. Yo con ese matiz del proyecto que en su día nosotros, como nos estábamos gobernando, mandamos a hacer, yo creo que con eso me quedo satisfecho a la hora de contestar. El resto de las cosas no quiero entrar. Compartir algunas y otras no, pero no quiero entrar a debate. Venga, Gonzalo. Bai, digo, gente bakarrik. Planteatu zu planifikazio falta. Egiten planifikazio falta izan da, planifikazio berdin izan horretu ziren, gusto sinkronizazio falta da egin dela, zen batzordeetako soberan ditu da etorri informazioa, eta kontutan hartu behar da, aurten, horretu konparate, batzorri desu ondala ja, digo laguntzen plan estrategikoa lantzeko zera, ekaien horrela zabari, eta ja, lantzen egon izan, horreko plan bitza estrategiko pinto guztia zute, eragile dut ez eman dut dagoen eta beste. Beste kontu bada, batzorrek nuizatzen dira horrela guzti lantzen. Hori, ogasun batzorre diskuetan ez da, batzorre opetzen dinamika, eta etxanen egun dutasun, ez. Horren ikustu, sinkronizazio falta bat bai egon da, batzorre dinamikan, eta ogasun batzorreek egutek izi, eta horrek eragile da, beti, zerbitzu teknikoek, informazioa jasotzen eta eskubitearena eta baina berez, pertsini bat baino gehiago eta 5 eta 6 aurkitzarena, hori da, puzzle bat osotzen formazarena, informazioa irakasun eran eta einean, orduan horri gantzuten dut. Eta gero, azkenengoa egin behar dana da, behitako zunen, puzzle guztiko pieza guztiek, bueno, enkajatzeko begiratu behar da. Gero dituzun apunte bat, ditzako beste bat, reflexio moduen, uste dut, zuzena dara. Hora, aurkin dugun egoera handizena, kontuen, laro eta amaguz da, ikutzen zera da, egoera da, sortzen da, uste dut. Baina egiten dara bai da, gastu korrente bai, igezte korten egin hori dugu. Gastotan, hor, konstienti zen bergarena da, zela motaren. Azken gurtitan zaten gara izena. Inbertsioak egin behar dugu zenien, eta kometiak egin behar dugu zenien, bilatu behar dira laguntza behar, topatu behar dira kanpotik apoio finanziera, eta hori zen behar da konstante behar. Eta bestetik, batzorde guztien dago, gutxi gora bera mundu guzti dut zen marko dagoen batzorde eta nekuidatzeko horreko kontuak egita bat. Mundu guzti goela gorantza, eta jarratu behar da, gorantza poten badin gasto korrientien, indartxile behar ez da diru bitxera bat. Hor bilatu behar da horretara. Eta zenturretan, horreka hori jantzera formu, zera bat hartu bat dira, bezik gastu korrienteri da. Gero, planteatu zuzen zera, inbertsioen egia da, zei proposamen egin dituzten, justo kasualiari proposamenak landu behar duzun egunien, inaki gazteneko hori bezi izanen etorri, baina bai landu duzun eta gero beti etorri duzun. Nik uste dut, proposamen guztiren moduen, proposamenak normalien batzorritatik landute bat dina gatu zeketa beste, arraza dela hori dira dena. Nik ez dut plantik izan lanien ezetza zendeak dira dena, ez? Gero bat egin, kontuatu barra delako, aurrekontu edo inbertsio errealetara bideratzen albidu da, beti gastu sarrera eta gastuen arteko dekogun diferentzia. Eta gero egiten dugule, martxoa apirilean, urte guztiak egiten dugunien, remanentzera zer prendan eta hor badako gula beste bote bat, eta normalen bote importantia duela, inbertsioetarako bideratzeko. Eta bakarrik ikusi da, horreko biditetan zeman dugu bideratu dugu inbertsio errealetara, eta gero remanentetik zeman dugu. Eta remanentetik egiten dugu. Hau erlantzeko, remanentekin aukerien zabalik dago, eta zabalik jarretzen da. Bereziki, hitz egin du, Astolako futbol zelaia aldaketa, hor planteatu zen, denbora dekogu, hemendik eta maiatzera bitartien hori batzorri lantzeko, proiektua finantzeko eta bat, kontuten hartu maiatzeraitik, justo horraldu dizek maiatzien zabatzen duzulako diru laguntza guzti, oso pega berrizatzen da, 15 egunekue, eta ordurako ja, proiektu prestuen bako zen, eta ja, berriko sartu, eta pizka hori egatu, zor laguntza ekin egoten dira, ez?
Uste genuen, hori gana landuteen, batzorde erabakitzen baldin bada, ordenanetik bitartez hori erabakitzen. Zelaitako komun publikoena, Jose Luis Zeharka komentatu dago, eta egizera momentu zerin traian eta mintzatzen ipini direla, eta beti hitz egin dugula, zelaitan badagoela, egizera komun publikoena, frontoi dela, galetxe dela, kulturetxe dela, eta bat. Hori realitatea, egizera beste realitatea eta jentik izte kolektibo realitatearen parte da. Eta bestetik, urtien zierrek ekitaldiz, derecho bera bat eta beste, egiten alokatzen. Hori zaren landu eta batzorri hori behar, deko gaukera bat bai, kontu parte hartzen egitatez, hori gai ateratzen badin bada, jentik boskatzen badota da, postika egitu, baina ez zenan, landu, eta hori dira eta eta gero bestie txorruek mintzatzen esartzen dena zalantza zertu ziren bereziki merenderi lekoik egokizenean gure esartzen badin duzu lur eta beste lupetzen dira eta horrek itzaren ziren duzu gara izan dira mintzatzen dira Baizego zen, egon klasatxuen zera, klasatxuen zerrepiko da klasatxuen bera, konpondu berra, zen azulo kulturan justizan korrupturados, eta lego aztertu dira, ondo ez. Principios, esan planteatu bez, eskartatu bez, eta aurrean zinantzeko aukera bat moduen, Horren, eset borromik ez dago, egin planteatu dut, eta egin zentzuetan, lanketarako eta zitatuko dituzko, zabali gauz. Eta hori da, uste dutena da, klabiena da, atzorrietan, planteago zuen inbertsioen errealetan, urkerako hor, bilatu behar den horretara, dugun inbertsioak baduen, neurriz kanpoko da, nire ez, eta zentzu horretan, badi bada, eta bat, eta ez dagoen esaten, neurriz kanpoko dela, administrazio publikoek, baliabide naturalak nolait ere publikatzea, inteligentzia azkenen guztietan emonda dagoena da, eta bereziki iraunkortasun bilien eta bat eta beste hori da planteatzen ari izan mekanismo guztiak. Hasi diputazio gure bai, lurrek erostela bezinak eta zuenak, eta zinkorten uste dugu, aukera badala, eta aukera hori baliatu behar dugu. Hori, inbertsioen badanako erretutzako urrengo urtietarako. Orduan, ikusteko beste Vale, azkenean, Luzesko bolomila ez dara, baina horreko kontuetan bata eskatzak. Horreko kontuetan egungo ikusi ezean, azkenean, ez dakit bolomile edo hain bolomila, baina ez eskulela, ez da gukolan ditzen dugu azkenean. Gero, interbentzioan komentatu, musikako diru-laguntzen ikunan 8.000 eurotik zerora bajatu da. Ez dakigu zerraitik edo nik ustot inongo batzordean ez dara ezer komentatu. Eta, bueno, sozial bandatik komentatu eta gero Urkibako garantidaren inguruan, hori erostaren nagoen. Erosi bada, erosi da. Jakina, zena ez. Baina formak ikusten dugu. Azkeneko 15 egunean, 15.000 euroko inbertsio bat egitea erabakitzen da. Zenbat urtien gabizen, nik azkeneko nobedadean dekon, 2022koa. 2022koa, hori dikoan, honitzean, ikusi daben, zer dauen, zer ez dauen, batean hori, ez dakit urpartzuegoarekin ez dakigu, udal gobernua egon da edo ez, konsortzioarekin, zein egoera dan, euren iritzia, bai garrantzitsua, izan da, zezkenen euren horretara egiten handia, eta guzti hau euren kontrolatzen dabe inokaino beto, eta ez dago beste inoko ez txostenik, ez informerik, dago eta asasinoa zebat balioan dauen, baina ara, zebat balioan dauen. Gero hortik aurrera, zer egin dugu.
hori faltatzen dugu faltan. Beste, simbolizmoan informazioa, edo plangintza bat, edo hori. Eta aurrerantzean, erosi berroa, eta diru hau bada, eta gauzak ondo egiten badiak, bada, Holanda, eta aurrera, fenomeno. Baina gu, falta notatzen dugu, ea beste aukerarik ez badagoen berki hau, aurrezteko, zerri moduen, aurrezteko, aukerarik honena bada, edo nahikoa bada, aurrera, agian inbertsio txikiago bateaz nahikoa da, eta ez dugu guztetan horreko eta mozkio ipini hori da guk egiten dugun analizia. Ez bakarrik izaten, Nacho sí que ez dut ezagutzen txosten orkestu diren zuen batzordean, haitutela, txosten tekniko bat ezagutzen diena, eta plantatu dela aukera oso egina da. Eta ikustu atera da, principio, zintasuna dut duzinen, gero horreka, ikusi, eta egin zuen duzinen balioa, justu atera da, zentzu horretan ez da astu bat, ondatzen. Eta astu dut eta besta da, ikin duzun inbertsina, beretan balioa ez duen balia. Eta ikustu dugu, txosten tekniko guztiek horreka asuntatzen da bida, hortik bidilatu dut bat dira, txosten tekniko guztiek. Así, Nacho, Vale. No, un poquillo por aclarar el tema del agua. O sea, bueno, nosotros desde un inicio, y como todos sabemos, el futuro del agua va a ser y eso es una realidad, y independientemente de la inversión, de no la inversión. Lo que sí se trató dentro de la comisión, y efectivamente se trajo fue una tasación de ese famoso manantial que hay arriba. Claro, salieron dentro de la comisión una serie de preguntas, pero en Teams tenemos un informe técnico por parte del aparejador en el cual hay fotos de dónde se retoma todo el agua y todo eso. Entonces, simplemente por aclarar, sí hay un informe, un chostén técnico en el cual lo ha hecho el aparejador, en este caso con Alberto, y luego, pues el día de la comisión, vino Alberto, el de aguas, y también vino Aitor, el aparejador, que era el que estaba tomando acta ese día, y pues nos explicaron de qué forma. De hecho, los dueños de ese manantial, como comenta Miquel, una forma económica era el remanente de ese manantial tomarlo nosotros, pero es que ya nos regalan los dueños parte de eso, entonces, porque eso se nos ha explicado, que nos regalan y nada. Entonces, claro, ahora ya con esa tasación se sentarán a hablar las partes, tanto el ayuntamiento como los propietarios, y llegar a un acuerdo y lo que comentaban los técnicos dentro de esa comisión es que era la forma más económica, porque simplemente era tirar un tubo, en este caso de 5 metros más o menos, porque uno estaba arriba del otro abajo, pero ya nosotros de por sí, los dueños nos han permitido, para poder que el vecindario, en este caso de Urquiola, tuviera agua, dejarnos coger ya parte de ese remanente de agua que tiene el manantial aquel, que es propiedad de ellos. Y ya lo del tema del consorcio sí lo desconozco, pero bueno, yo simplemente por hacer aclaración de que el informe técnico está colgado en Teams y pues eso, explica todo un poco. Y en este caso, con esta inversión, que igual puede ser que no sea la más barata, pero sí sería la más eficaz, porque el agua es nuestra. Ahora mismo tenemos el agua de la familia Vizcara siempre que ellos quieran. Y ahora, si compramos, es nuestra agua. Bai, bueno, gai horretan gintza alderatzen gauza bat. Komentatu duzun moduan, eta zurekin ja bere momentuan horretan arduradunan langileak lanketa eta historiko sakona dugu gune horrekin. Eta azkertu izan dira, zu esan duzun moduan, aukera desberdinak, merkeagoa gehienak, adibidez, gaur egun beraiek badaukate deposito bat, eta gero horretik sobratzen dana, etortzen da, udala daukan deposito horretik. Eta horretan, galdetako bat izan zen. Bueno, eta zaitek ezin dugu erabili udala daukan auditeria, eta beraiek auditeria ez erosi, merketzeko. Ez askun, gure udalaren auditeria konparatuta, beraiek daukaten auditeriarekin, udala asko zarragoa, pero bizitza utia maitzen dagoela eta hemendik aberia pirata aukiko duzula eta totalmente
ekonomiko bita dena dela etorkizunari begira, ez bakarrik kaptazio hartzea eta deposito, baizik eta auditoria bat egin dirua, auditoria bat, beraiekin dutena, beraien diruaekin, gurea baina berriagoa den, hor dira faktore nagusiak, ez dago, nik uste dut, ez da bai, uran jabeoaren tematika horretan, danok uste dugu kostiente garela ura daukan garrantzia, eta etorkizunak izan duen bilakarez ikusita gaur eta hori bitxeago egiten duela, eta ja infrastrukturaletik, aipatu dut orain zein den zergatia, landu da behar basoetan, eta kontuan hartu behar duguna da, dela aurrekontu bat, hau da, zuk horre ikusten duzu, datorren urtean, gastatuko duzula, diru partida bat, aktuazio hori egiten. Evidentemente, lehendik aurrera, gauzak gehiago zehaztu beharko dira, azken finean, salerosketa delako, eta zeraitek egiten da orain, orain delako momentua, jabegoak, prestutasuna daukala, salerosketa horretak sartzeko, ez orain arte, ez zeukan. Hordak, faktore guztiak ikusi behar dira, eta faktore hori guztiak kontutan izan da, eta gainera, batxoran azalduta eta txosunak egon da, egiten dena da, horrekontutan egin partida bat, datozen idietan, joratzeko, beste logikoa da. Eta bakarrik, aurrekontuen gainean komentario pare bat, orokorra. Mikel, zuk komentatu duzu, aldernetik egin duzela 6 proposamen, proposamen guztien egitetak, dago milioi bat eta 1.000 euro, eta ikusten bauz aurrekontuetan, inbertzioetarako dekoguz 600.000 euro. Orduan, 500.000 euroko diferentzia bat hor, batetik. Eta bestetik, claro, aurrekontuetan agertzen diren partiak, zikasolakoa eta buru hori dola, etxean esatea guzko tableak uste gaur egun nahiko logikoa eta ez da horrek klientasun esatea, eta bigarrena da, atxarteko errepidea nola dagoen, zuek zegoen eskatu izan duzu pleno ematen, elkemia bat ematea errepide horregi, uste dugu nahiko oinarrizkoa dela, eta klaro, aurrekontuak finitoa dira, dagoen dirua, eta dagoen diru horrekin erabakiak hartu behar dira. Eta, klaro, bitzen baditu proposamenak, diru kopuru horretatik haratago bazenak, ez da posible, onartzea edo kontuan hartzea guztiak. Eta, nik uste dute bide egokiagoa dela eta zehaztasun gehiago, kasu batean, emendakinen formulazioa erabiltzea, hau da, esaten duzu, nondik mundu adibidez lehenko lehenitzatean bai egin genituen horrelakoa, hau da, esaten duzu, zuen ustez, non jaitsi beharko zen partida, eta nonik ni beharko zen, eta horrela, errezagoa da aztertzea, porque, claro, ikasola begura hori utzi zaizula, txarteko ere bai, eta guri ere bai utzi zaizkigu seguramente ondo zuen proposan guztiak. Logikoa dira, eta danok egon gara ados horrekin, ez? Baina, klaro, ariketa horretan hori da gakoa, lehentasuna jartzea, eta hori da dagoena aurrekontu horretan. Zure informazioarako egin dugu proposamenak egin zen urriak 29ko ogasun batzordean. Zein egin inbertsioetako zama diru dugu zen, inoz ez egin. Eta guk, ondala hilabete bat, gure proposamenak egin egin zen. Jakin bai, ondino inbertsioetarako zama diru dugu zen. Arrezkeraz, inongo hurbilketerik ez, aurrekontuetan ez dugu ikusten inongo seinalerik, orduen, ezezkoa eta nabarmena. Eta lehentasunei begira, gure bai ados egon gara zuek inbertsioetan sartu duzuen puntu batzuetan, esan duzue gauramen eta konpromesu hartu duzuek 2015ko liquidazioa egiten danean, martxoan dela pirilean, geratuko da emendakinarekin eta ertzinetarako gure proposamen batzuk sartu handi izela. Aziar gara lanean. Momentuz,
ikusten duguna da, udal gobernuaren egin da, saltoka, eta aurreikusten barik, eta segun gauzatzean datozen, interbentzio falta batekin. Euskarazko inbertsio horri dagokionez, nik esan dut. Hori da, ia 3 urte azkeneko nobera daukagala. Arrezkeraz, inoko noberarik ez dugu. Eta azkeneko 15 egunean, 15.000 euroko inbertsio sartu da. Zergatik esan sartu urriako eta 9ko ogasun batzordean. Zergatik ez da sartzen urrunoko remanentean gerakinean geratuko den diruan, hobeto aztertu aurretik, ez dakit, hori zer ikusi behar duzuet. Guk argi eta garbi ikusten dugu, gozoak interesatzen denean, korrika eta presakaz, atera egiten dara. Beste gauza asko, ez da nire interesatzen, ez dizela aurrera ateratzen dago gobernutik. Hori, zorren erabakia da. Hori da ikusten dugunez, eta hori da salatzen dugunez. Eta hori da gure bitxizak. Termino, una puntualización, Miquel. Yo en este caso no es por las cosas que nos pueden llegar a interesar, sino por las cosas que nosotros podemos creer que son más importantes. El servicio de agua a una zona rural, bajo mi punto de vista y con la experiencia que yo tengo, es primordial. Es primordial. Hasta ahí llegamos. Es decir, creemos que hay que, y sobre todo, cuando la propuesta a la parte política viene de la parte técnica. Es decir, tenemos una carencia en nuestro depósito. En 15 días. No, yo esto me enteré antes de 15 días. A nosotros nos ha llegado ahora, en la comisión del otro día. O sea, ha sido una cosa de 15 días. Lo único que estamos sabías, si lo sabías, me estás comentando que sabías en tu época. Que sí, pero con el agua sobrante que era suficiente, con una pequeñísima inversión. Pero luego llegó la nueva alcaldía y tal, y desde entonces no hemos tenido ninguna novedad. O sea, yo fui allí porque el trabajador del ayuntamiento me explicó la problemática que hay, que todos sabemos, la problemática de agua que hay en Urquiola, y me explicó una posible solución con una pequeña inversión, como que era suficiente, pero que había que hablar con la familia de la propietaria del mantel en la captación. ¿Vale? Luego llegó la nueva alcaldía, han pasado 2 años y medio, y ahora vale, es necesario, parece que así lo es, pero a nosotros lo que pedimos es que se estudie a lo mejor fórmula posible. Creemos que hay otra alternativa, que por ejemplo, ahora que estamos con sociedades, aquí nadie ha dicho el lunes más vale. El lunes lo vamos. Yo creo que pensamos que había que haber estado bastante antes. Nos vamos a tratar con muchísimas cosas, y entre ellas eso. Eso es. Con este tema yo no quiero enrollarme. No. Y lo único es, no es ni crítica, o sea, es una falta de previsión que vemos nosotros que tiene el gobierno en este punto. En otros puntos queremos criticar que ya está. A vosotros el dueño del manantial os ofreció quedaros por el manantial. No, había que hablar. Por eso, pero ahora ha ofrecido que nos quedemos con el manantial. Entonces no ofreció, ahora ha ofrecido. Bueno, sin más. Vale, orduan pasatuko gara bozkatzera. Eso sí, ikuste dut dela, eso sí, esateko natea, egunak egiten duzula, pasatako, o sea, que va a evitar algo, si no estoy incluso en diferencia con los otros, es la comunidad nacional. No te gusta el partido de eso puede pasar por esto. Vale, bueno, viñeta betasiko rekontrolak eroskatuko dugu, aldeko bozka, aurkako bozka. Vale. Pasatzen gara 8. puntura, euskararen eguneko adierazpena. Bai, hau batzardetik pasau zen, autodidaktoraz edo gara zorionez,
batzordien bai, orduen adierazpena irakurriko. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du, luzeen agian Europa Zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar izia, belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Berekoen aurrean eutsi genuen. Izilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argizpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregaitik unea da, euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta bizi arazi dutenen. Zuen lan iziak ekarri gaitu onaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta, euskarari distira emateko, eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Ateak erakutz diezagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Beratzearen puntura pasatzen gara, bukatetxaren grikoa, ez da egiten segretu okasun izateko. Baina, garagaren puntura pasatzen gara, aldera eskariak. Sí, bueno, vamos a preguntas. Al principio del pleno comentaban lo del polígono del barrio. Justo hoy a la tarde me he vuelto a pasar y sí, efectivamente, lo que es la salsa se ha limpiado algo, pero me preocupa una situación porque esa carretera es nuestra y no sé si es que han dado autorización por parte del ayuntamiento, pero hay como unas cestas metálicas en mitad de la carretera. Entonces no sé si han pedido permiso, ¿no? Es un riesgo, más que nada para todo lo que transita ahí. Entonces son unas cestas de estas típicas donde meten piezas y están en las esquinas de la carretera. Entonces no sé si... ¿Justo en el cruce? Sí, no, en el cruce no. Justo cuando entras a la dirección que están, casi al final, justo hay unas cestas que han puesto en un costado de la carretera y en otro lado. Entonces quiero que envíes, en este caso por parte del ayuntamiento, a que verifiquen eso, porque claro, ahí cualquier coche puede golpear una cesta de esa y ¿quién ha dado autorización para que eso esté en mitad de la carretera? Está en una esquina, están puestas, no sé si me imagino que será porque aparcaban coches a ese lado y no pueden girar camiones, pero claro, eso tiene que pedir permiso al ayuntamiento, porque eso esa carretera es nuestra, o sea, entonces quiero saber si... Es una zona que han puesto como vallada, ¿verdad? No han puesto vallada, han puesto cesta directamente en las esquinas. O sea, si te pasas,
lo va a caber. Entonces, quiero saber si el ayuntamiento ha dado permiso, porque claro, eso tiene que estar de otra forma serializado. O sea, nosotros como ayuntamiento, si la empresa nos pide, oye, es que nos están aparcando mal o lo que sea, tenemos que buscar el remedio para ello. Creo que si quiero entender lo que estás diciendo, quiero entender lo que estás diciendo, que lo que han colocado ahí es para que no aparquen coches, para que los camiones puedan girarse con facilidad. Creo, porque la última vez que estuvimos, Aitor y yo, controlando un poco todo el polígono, nos dimos cuenta de que habían puesto ese tipo de obstáculos, entre comillas, sin saberlo nosotros. Claro, entonces por eso digo que nosotros como ayuntamiento tenemos que proveer la seguridad de todo de nuestras calles, en este caso. En este caso, Vale. somos y esta es una carretera municipal, así que pues hay que un procedimiento correcto. Vale. Bueno, la segunda pregunta es referente a los puestos de trabajo. Esto lo hablamos en Gobernación. Se quedó de preguntar en este caso a la parte jurídica del ayuntamiento, a la empresa, cuando preguntamos, y ahí tuvimos dudas tanto Bertal como yo, hemos creado 2 puestos de trabajo y dentro de la RTP todavía había un puesto, en este caso de limpieza de edificios, y dentro de la RTP hay un puesto que estaba a punto que tenemos que sacar a oposición, en este caso. Entonces, la pregunta mía era, ¿por qué creamos 2 puestos de trabajo teniendo uno allí? Entonces se quedó en que se iba Antonio, se nos ocurrió. Sí, claro. Entonces lo único que pido es el motivo por qué hemos creado 2 teniendo uno allí, sin más. Entonces ya nos dirán públicamente que tendrá su constancia de por qué no lo hemos podido hacer. Sin más. Vale, sí, tenemos un poco de servicios jurídicos. Miguel, apostoli beteta dago. Vale. Horregatik. Baina gai eran duzuela esan zen, bueno, ja que behar ditun 2 postu, bat hori eta berri da sortu dugu. Hortak esaten zuen, zizela. Señor, sortuta dagoen lanpostu hori beteta dago. Micro de... Bai, bateko. Sortuta dagoen, ja sortuta zegoen lanpostu hori, Beste mikrofonoa, claro. ja sortuta zegoen lanpostu hori beteta dagoela, eta behin-behineko langile bat egin izan. Bai, bale. Agustio galko zaite sortu ditugu beste 2 lanpostu berriak. Utziko goteko. Horregatik. Eta zapenak eman Sí, dira. es por la casuística Claro. del tema del proceso de estabilización y la situación que ha dado, pues ha generado que, a pesar que lo que dices tú es algo que yo mismo también pensé, pues bueno, a nivel jurídico pues hay muchos inconvenientes, entonces es por eso, ¿vale? Pero bueno, con más detalle podemos hablar en la comisión. Vale, sí. Y bueno, por último, como lo que estábamos hablando dentro de los presupuestos, sí lo pregunté y lo comentaba en la comisión. En este caso, el tema viene referente al bienestar social. Hemos estado hablando muchas veces del tema de cursos, talleres, y claro, cada vez que engordamos una partida, yo sí quiero tener en cuenta el control del gasto, ¿no? Entonces, justo el año pasado, el 8 del 10 del 2024, comenzamos a trabajar, en este caso, los presupuestos de bienestar social. Dentro de esos presupuestos se nos pasó el primer borrador en el año 2024, el 24 del 10 del 2024, hubo en el punto 3 de esa comisión, se habló talleres de personas mayores, ¿no? Entonces, en este caso, yo le pregunté a la teniente alcalde de Durne qué tipo de talleres se iba a hacer. En ese mismo año, en el mes 12, porque se hizo después, posterior a haber aprobado los presupuestos, nos comentó que se iba a hacer una serie de talleres, pero que ya nos iba a dar más detalles sobre esos talleres. Entonces, claro, dentro de ellos se hablaba de bailes, charlas psicológicas y todo. Eso está recogido. Entonces, claro, dentro de ello, aquel año, en el 2024, le comenté yo, ya sabes que no es posible volver a repetir los mismos cursos. Y este año
se nos ha presentado una partida con un incremento del 260%, que pasa de 10.000 a 36.000 euros, y volví y pregunté en la misma comisión qué tipo de talleres se iba a hacer. Entonces, claro, lo quiero tomar es como una crítica constructiva. Lo comenté en la comisión de Hacienda, quedamos en dejar la partida porque dice actividades diarias, cursos y talleres. Entonces, como bien se sabe, y en este caso José Luis me puede corregir, cuando él era alcalde y yo pertenecía al grupo independiente, nos comentó una vez que tuvimos que dejar de hacer los cursos. ¿Por qué motivo? Porque la ley de contratación no nos deja dar contratos a dedo. Entonces, yo sí lo que pido al área de bienestar social, quiero saber qué tipo de talleres van a hacer y si se va a repetir algún tipo de taller, que desde el ayuntamiento, en este caso desde Secretaría, como me dijeron el otro día en la comisión, pues si se elabora un informe, si se puede hacer o no se puede hacer legalmente. Entonces simplemente es eso. Hay que tener en cuenta que lo comenté desde el año pasado, estamos hablando del 24 del 10 del 2024, en el punto 3, cuando presentaste los talleres. Entonces, claro, yo lo que sí quiero hacer como crítica constructiva, y estoy de acuerdo en hacer todo este tipo de campañas, todo este tipo de talleres, pero claro, tenemos que tener un objetivo claro hacia dónde vamos. ¿Por qué? Porque muchas veces es incómodo para nosotros como políticos luego decirle, oye, es que no lo puedo hacer, o sí lo puedo hacer, y si se puede hacer, pues hacerlo correctamente y ya está, simplemente es eso. No contestar en este caso, pero bueno, hemos comentado también en la comisión, los talleres que se repiten, que lo comentamos este año, si no lo había que licitar, son los de baile y el de canto. Es decir, el taller ya de canto se puede quedar con un coro y bueno, pues habrá que ver si este año que venía con la partida presupuestaria para el 2026, pues puede ser el último, luego habría que licitar, o bueno, pues trabajaremos en ese campo. Y el resto de actividades y cursos y formación hemos comentado que algunas serán del área de bienestar social, aquellos cursos que bueno, pues que sirvan para colectivamente también, otras del bienestar social, que hemos comentado también salud mental, el bienestar social ahora mismo es más amplio. Y bueno, trabajaremos en las comisiones los diferentes talleres, en ningún momento se han puesto ahora mismo talleres concretos y no se han planificado, o sea que están bien. Sí, no, pero claro, lo que yo quiero, Edurne, es lo que te comenté en el 2024. Que no es por decir que no, vuelvo y te repito, que yo estoy a favor de todas estas cosas, pero claro, hay que tener una planificación clara, ¿me entiendes? No podemos aumentar una partida de 10.000 a 36.000 sin saber qué es lo que vamos a dar y a dónde vamos. Entonces, claro, es más que nada es eso, simplemente es eso, saber, oye, pues vamos a trabajar esto y podemos entre todos y todas decir, oye, pues estamos de acuerdo o no estamos de acuerdo, o sea, o mira, ¿y por qué no? Porque para yo poder plasmar una idea, que nunca me la han negado en tu área, para yo poder plasmar una idea, pues tengo que saber exactamente tú qué vas a dar, porque igual tenemos la misma idea, podemos tener la misma idea, en este caso para las personas mayores de nuestro municipio, como muchas veces hemos coincidido todos los grupos políticos. Entonces, simplemente es eso. Todos lo cojo y lo trabajamos en comisión, que simplemente son talleres, lo que digo siempre, el envejecimiento activo y el bienestar social. En cuanto entra la salud y la salud mental también, en este caso. Por mi parte ya está. Bai, bi gai eneko zaharrak edo, nire datozenak, eta azkari nola ikusteko gut, eta horren bat egiteko dugu. Bata, abainoko mediku kontsultategiko ampliazioari buruz. Esteko aspaldi zen inoko nobedari, 2008ko otsailean egin zen valorazio bat, valoración, ampliación, consultorio médico de Osakidetza eta Osakidetza gorbi aukera dauz, baina azkeneko hilabetetan esteko inoko darierik otematu. Ez da, udal gobernutik ze aurreikuspen beteko zuen. Bai, zuk esan duzu moduan, ikusita zelaitako osasun zentroak behar dobela handitzea, espazio gehiagoa, bildu ginen osasun sailarekin, bertan kontemplatu genituen aukera desberdinak, eta horrei lekuko diez hor dauzen txostenak, ez? Horre badore lauzinio ekonomiko batzuk, aukera desberdinak, eta ikusten zuen duen, diru kalitatea,
€1.000 buruz nabil, €700.000 zifra, garrantzitza sari gara hitz egiten. Osasun sailetik esan ziguten, beraien lehentasunen artean, ez dagoela holako altrazioak egitea gaur-gaurkoz. Esan genien aber posible zeukaten egintzat esatea, ez da izan epe laguteko guztan, epe ertain guztan begira, aber noiz aurre ikusten zuten hori egin izatea eta lagunek presentazioa dira genien, bestakit. Lako izarmenen batera ditzeko, zeinetan zubalu alako horrako parte bat, eta gero urteetan edizio, alako formulazioen bat, baina momentuz, ez dugu beraik esan zuten ez dakatela gaitasunik alako prebisioak egiteko, eta momentu honetan, beraien partetik ez da lehentasunetan sartzen. Hala ere, bihar konpokatuak izan gara osasun kontseilaretik, egon aldeko alkatea, bi erate egingo dugu berarekin, eta bertan, saiatuko gara bertan ez dagoena bakasik egitu, baina behi bintzate kontaktua egitea, berko zen egunetan beraiekin, osasun saiarekin, gai egunetik hori lantzeko eta eguneratzeko, badagoen aukerarik aurrak bateko, baina ikusita, apoaren baitan be, gaur ikusten direla etxegiztea gehiago gotea ziletan mutxegatzen, eta etxegiztea zailekin lantzen gaudek itxarren horretan ere gaur ikusten dira etxegizitzak, orduan, gaur-gaurkoz ja txipi geratu da, etorkizunan areta txipiago izango da, eta bai garduela soluzioa, baina osasun sailak dagokio, eskutena da, eta saiatzen ari gara, saiatu gara, eta baina berriro egingo dugu bigarren saiakera batik, jakin da baina, gure partizikin uste dugula egin dugula, eta errengeratzen zaigula, beraik egin bitxegitea eta beraik erraztasuna jartzea denean. Vale, eta, beste galdera bat, hau bai da udal kompetentzia duna. Zeletabe kalea autoentzako zabaldu zen, iragarri zen. Batzordean informazioa denaren jaso, baina, Infaborinatik jaso ginen, eta zeletabe kalea autoentzako baina zabalik da. Eta nire gatera da, zelaietako estanko aurrean biribilgune bat ipintzeko herritarrek kontsulta bat egin eta herritarrek baiezkoa esabien. Azkeneko informazioa daukadana da, memoria bat dagoela eta biribilgune horren aurrekontua gutxo dagoela 200.000 eurokoa dela. Hori esaten dago memoria batek. Azkenean proiektuak izango dauzku zehazki aurrekontua. Rotonda horren inguruan herritarrek behin ospatuta eta esan da biribilgune hori eguela eta udal kompetentzia izan da zein da udal gobernuaren aurreikuspena. Batetik ziletaren egin bat batzorretan komentatu den moduan kamarak egin da sekaletan ipiniko zin eta guztiok, eta gai hau landu da, herri galdeketa bat egon da, kalea pintatu da ere bai, gaurretik, egon da bilera informatibo ireki bat herritar guztientzako lehen bastean, orduan, esan dut, herritarrek orokorren eta udal barruan ere bai, informazioa egon da eta parte hartzeko gara formato desberdinetan. Eta bigarrena, rotondari dagokionean, herri galdeketa den emaitzak aurkeztu genituenean esan nuen moduan eta pleno baten baino gehiagotan esan duen moduan, neurri bakoitzak diru kantitatea ezberdina eskatzen zuen. Hartu dugu bost puntu horren egikaritzea prozesu bat bezala, denbora bat iraungo prozesu bat bezala. Gaur-gaurkoz bost puntu horretatik dagoeneko lau ja egikaritu ditugu, eta falta zuzentun zunduan, bosgarren hori, dena azken finean diru kantitate handien askatzen duena. Hortaz, ikusi beharko dugu, datorren urtean zelako soberakin geratzen den,
Alaino dituen erronka guztiak, berosotasunean, lehentasunean harinago izango da, edo beranduago. Printzipioz, herritarrek hartutako erabakiari erantzun behar diogu eta sustatu behar dugu, baina igual, bazte izango federalakoa, printzipioz hori izan beharko zen, udalaren erantzuna herritarrek. Guztamen eskatzen duguna, edo erregua egiten dutzuena da, marketa bat egiteka. Zer azkenean, herritarrei galdetu txezue gauza bat, jakin barik zenbateko kostu dut gabe. Orain, enteratu gara, ondalak itzi, memoria baten bitartez, 200.000 euroko kostu dut gabe egiten horrek. Baina galdeketa hau, urte pasau egin zan. Herritarrei galdetzea, gauza bat gure edo ez, jakin barik, baiezkoa esan ezkero zenbateko kostu dut gabe, hori, behiratu dago da. Horrein arazoa da, horrein milioi. Euskalo, proiektuak igual esaten dugu izo da. Eta igual hori katerako dugu, eta herritarrak esatu gabe. Azkenean, hau erregua hori da, euskak eta egizera, zoz errein dugu. Oker ez banau, gabil dokumentazio egin, baina oker ez banau, herrialdeketako horretik egon dokumentazioa eta batzordeko karteta bat euskera dela, igual okertutena, baina, kontestako dut. Hor bertan agertzena, naturazio bakoitzak gutxo gara, lanketa bine joan enpresak, ipine bezan, aurrekontu estimatibo batzuk jarduera bakoitzerako. Eta hori agertzen zen, diru kantitatean. Onda horretan marmila, berrogei buruko zifra horrek herri galdeketa egiteko gune horretan ere presente dugu esan, hau da, ez da gauza bat edo bide kantidateat lehengaretik ez dela horiak, eta inkluso herri galdeketa bukatu zuenean bertan, esan ginen, jakin diru kantitate bat eskatzen dara, pues ez da izango beralako maitza, esan dugu zelan planteatzen horren kudeaketa. Jakiteko. Horreko plenoa, aztertu dute zehazki ze jarri genuen literalki amenduko eta urteiko plenoen egunari buruz, eta jartzen duena da uztailean eta abenduan, 24 aurreko asteartean izango da. Hortaz, tokatzen da, abenduaren 23an egitea plenoa. Bai, ulertu da. El martes anterior, el día 24 de los meses de julio y diciembre, orduan, tokatzen da 23an. Bai. Nio, igual sanatzen hona bezan, eta planifikazio eta. Baten bat kanpoan egon gara, edo... Se da aquí para comprar el billete también.